Kaixo lagun, gaur informatika zer den azalduko dugu. Gaur egun asko erabiltzen dugun hitza da, eta gure inguruneko gauza ugari erlazionatzen ditugu informatika hitzarekin. Hasteko, informatika hitzaren osaketa azalduko dugu. Informatika bi atalez osatuta dago. Informazioa, eta matika, automatikoa. Hitza berak esaten digunez, informatika, informazioaren prozesatze, tratamendu edo lanketa automatikoa da. Eta hau guztia, modu azkar batean egina. Baina, informazioaren prozesatze automatiko hau, gailu batek egiten du. Hau da, ordenagailu batek, edo tablet batek, edo gaur egungo telefono mugikorrek ere. Orduan, esango dugu, informatika, gailu batek egiten duen informazioaren tratamendu automatikoa dela. Informatikak bi osagai ezberdin ditu, hardwarea eta softwarea. Hardwarea zati fisikoa da, ukitu dezakeguna, ordenagailua eta berari konektatzen zaizkion gailu guztiak dira. Hala nola, pantaila, mikroprozesagailua, CD-ak eta DVD-ak, sagua, disko gogorra, eta bar. Softwarea aldiz, zati logikoa da, ukitu ezin duguna. Azken batean, programa eta aplikazioak dira. Adibidez, Android edo Windows sistema eragileak, antivirus programak, web navegatzaileak, testu tratamendurako programak, Word edo Writer, web aplikazioak, Gmail edo Google Drive, eta bar. Ordenagailu batek funtzionatzeko bi osagaiak beharrezkoa ditu. Zati fisikoak, hardwareak, ez du ezertarako balio programari gabe. Eta softwareak, programek, gailu bat behar dute funtzionatzeko.